Konjugatu polietika oheetan, batzarretan, sukaldeetan, komunetan. Nola eta norekin elkartu, ze iraun modu nahi ditugun, hauek nola zaindu, mugak non jaso eta zergatik. Intimitatea ze baldintzatan produzitu, lurraldi hau definitu eta deskribatu. Galderekin asmatu, desadostasunak kudeatu, norberarena ez den bihotzen bat elikatu. Babes ditugun lagunen eta kideen egunerokoa bizigarriagoa bilakatzeko. Sujetu eraldatzailea mobilizatu eta etorkizun historikoaren eraikuntzan jarraitu. Sentimenduak indar kolektibo kutsakorra dira. Sentitzen dut ez dagoela elkarrekin baino hitz ideologikoagorik. Elkarrekin egon, elkarrekin ekin, mutualitate bat. Keinu taktikoak eta gau estrategikoak partekatu, erabakitzeko ariketa soziala eguneratzeko helburuz. Ezen, ideologia guaren definizioa ez bada, zer da? Ideologia algoritmo intimoa ez bada, zer da? Konjugatu polietika, kaleetan, udaletxeetan, legebiltzarretan, parlamentuetan. Konpromiso zintzoa daukagu. Igande goizak nori eskaini erabakitzen, bat-bat eskalara itzultzen. Ardura ezina daukagu bitartean, programa emozionalak erredaktatzen. Etxiari, etxia ematen. Hartu emana, eman hartu bilakatzen. Izenak eta izen lagunak arte zautatzen. Gure hitzarmen kolektiboa berritzen. Itxaropena zaintzen eta aurrera pausua ematen.